Durangoko bombardeo eta gero, zure zer joan zinen, agerrera joan zinen, isekoren gana? Agerrera. Zenbat egon zinen hor agerren eskutaute? Tio eta dano izango bersiziak. Eta zuek iruen aizek? Iruen aizek. Eta ama eta aite nun geratu ziren, ba? Aite frentiero eusan. Frentiero eusan. Frentiero eusan zure aite, Valentin, Bai. Horrek zer. Gero harrapa zen horrek behar zertu eta gero horrek berdu karzoan zertu bezan. Berdugon hor da, ba? Hau lehenko, akti. Osa, Frankoren sasoiko dago. Eta zen duken izena, berdugok? Berduk... Azpigi esan? Alberdi. Ez, Alberdi. Alberdi, aurreko. Ez honan bizi. Madrilen hor bizizuna. Claro. Gero berra zerien hona torri zuna. Errostien. Eta hori izan... Gero alkate izan. Inor izan edo bera ezate.